terdi Bilboko Deportibo Pelotalekutik Euskal Herriko pala txapelketako partidua jokatuko dute une batetik bestera Insaustik eta Karmak Unda eta Garridoren kontra. Ligaskako sailkapenean lehendabiziko postua nork beteko duen jakiteko balio izango du. Biak sailkatuta daude final aurrekoetarako, baina garrantzia izango du lehendabiziko postuan geratzeak eta horretan saiatuko dira Urubelarrik, Gorriak eta Urdinak. Fede Arribilaga, zer nolako itxura hartzen diozu partiduari, lehendabiziko bueltan jokatu zuten partidua Insaustik eta Karmak irabazi zuten 40 eta 31, eta gitaren antzik izango dute duen gaurkoak. Arratsaldeon, bai, nik pentsatzen du favorito direla, Insausti eta Karma, baina hemen ez dago esaterik, hasi baino lehen nork irabaziko duen, ez? Baina favorito garbi dire Insausti eta Karma, baina. Hortxe duzu, Karma, 28 urteko azelaria, 1,84 zentimetro eta 85 kilo. Unda lehenak 23 urte ditu, laukoteko gazteena dugu, 1,81 zentimetro eta 78 kilo. Armintzarra, Ricardo Garrido berriz, veteranoena, 18 urte, 1,75 zentimetro eta 72 kilo. Hasi da partidua. Garrido, Oskar Insausti sartu da. Garrido. Karma. Unda. Oskar Insausti sartu. Ezkerrez Nafarra. Baita Unda ere eta tanto. Naita edo nahi gabe Fede bat eta huts. Bueno, hor ezkerrakin jodunean, pues normal hartu behar da hor ezkerko paeta hartutzea, ez? Pixka bat. Ustekabean joan zaio Insaustiri eta hor ezin alegatu behar. Bat eta huts, partidu onak egiten ari dela Garrido entzun dugu azken aldian hemen Deportibon. Bai, Garrido oso pelotaria da. Naiz ezker eskuinekin oso ondo jolazten du, eta orduan guainera beti pilota intentzioekin jotzen du, eta beti kontradioa zaila da. Ez du hola gogor jotzen, baina beti onera eta beti intentzio honakin. 10. partida izango da bi bikote hauentzat, aurtengo txapelketan tenen kontra jokatu dute, guztira 6 bikote izan dira, bi itzuli jokatu behar izan dituzte, eta oraingoz lehendabiziko postuan Daniel eta Juan Pablo ziren beste bi bikote hauekin batera, baina galdu egin zuten ostegunean, eta bi hauetako batek aurre hartuko die Errioxarrei. Final aurrekoetan lehendabiziko bikoteak laugarrenaren kontra jokatu beharko du eta bigarrenak hirugarrenaren kontra. Urki eta Rekalde dira laugarrenak, beraz gauzik irabazten duenak, haiek izango ditu Arerio. Pelota aldatu. Eta Ricardo Garrido. Sakea egiteko prest, dirua 700.000-ari. Gaudito nabarmenak esan ditzegu direla. Insausti eta Karma. Sakea egiteko tantoa. Eskura etorri zaio Insaustiri, baina ez du asmatu. Insausti favorito izango da jokatzen duen bakoitzean. Figurak izaten dira, Fede. Bai. Zazu gondo dakizu hori. Bai, beti favorito aterako da, hori normaltzea hartu behar da, gainera gehienetan partidak irabazi egiten du, no? Bera ere batzuetan galdu egingo du, hori normala da. Batean, kontrarioak egun ona izan, eta berak ez zain hona, eta galduko du. Noizpenka galduko du. Lehen da biziko tanto, oraintxe egin dute Insaustik eta Karmak. Bat eta bi. Erritmoa markatzen saiatuko da Insausti. Partidua hasi besterik ez da egin. Motorrak berotzen ari dira lau pelotariak. Sake atzelariak egiten ari dira, Fede, zuen garaian sarritan zuek ater behar izaten zenuten. Horrelakoetan zer jokatzen du lasaiago aurrelariak, sakea egin gabe edo nahiago izaten du berak sakatu? Bueno, hori kostumbriak egiten du pixka bat, ez? Kostumbriatu hori maduzu sakea eta gero pilotan bila joatea
pues haunistan hobeto esaten da, ez, hori, baina ok ja kostumbre hartu dute, pues atzelariak sakatzea eta geurek hor itxarotea, ez, aurrean, eta orduan, pues haunitz lasaiago goten dire, eta Jokoan tantoa, pelota harrigarria eraman du lehentxeako Ricardo Garrido, baina azkenean ematearen poderioz, berdinketa lortu du Oskar Insaustik bigarren tantoarekin. Bina markagailuan. Sei bikotek hartu dute parte aurtengo txapelketan eta kanpoan geratu direnak Fede, Iriondo eta Beldarrain batetik eta Ziskar eta Torre bestetik. Sorpresarik bai, hauek kanpoan geratzea edo... ez, nik uste dut ez. Bueno, Ziskar eta Torre igual ez dute momentu honean harrapatu txapelketak eta hori igual izan liteke sorpresa pixka bat, ez? Baina hor Unda eta Garrido sartu denean, sartutzeko netzako da, osea, sorpresa pixka bat, ez? Horiek sartu direla. Eta Ziskar eta Torren ordez. Sartu eta gainera gaur irabazten baldin badute sailkapeneko lehen da biziko tokian bukatuko lukete. Iñaki Garma, ez dirudi sakatzailea denik Garma. Garrido pelota bigarren potea jo eta gero jaso mendu. Epaileek besoa jaso eta horixe adierazi diote Errioxarrari. Hauek ere urteetan aurrera doaz Fede, Insaustiko 37 eta Garridoko 18, hauek gainera oso berandu debutatuko pelotariak dira. Bai, pues horrengatikan pues ez dire hainbeste kastigatuak, ez? Osea, eta 37 urte pala zabiltzeko pues ez da hain adina altua, ez? 54-55 urte arte, pues ederki pixkatoa kuidatuz gero eta irauten aldute. Hala ere, pala motzean makina bat partidu jokatutakoa dira urtean, Euskal Ozona partidu jokatzen zuten batetik bestera ibilita. Bai, frontoi motzean ez da goz berdina. Eta palak ere piso gutxiago du, eta pilotare haunitz harinagoa da. Eta orduan, besoak eta denak gutxigo kastigatzen dira, palaz gehiago kastigatzen da. Iruna ditugu orain, azkeneko tantoa egin eta gero sakea Ricardo Garrido katerako du. Kuadro baten aldea du Ricardo Garrido sakean. Insaustik ez du asmatu erantzuten, laugarrena. Kuadro bateko aldeak Fede zerbait esan nahi aldu? Ba, asko. Ba, bueno, atzelariak sakatzia urtean ez hainbeste, baina aurrelariak sakatzen bali mazuten, bai, asko esan nahi du. Urrotik edutzen da 12. kuadroa laugarrenetik eta korrika saioak egin behar izan zenituzten. Bai, orduan izango zen bentaja ikaragarri handia. Guain ere, seguro bentaja dela, betilo pilota lehenago aliatuko da eta aurrelarientzat ez dio astirik emango, ez hainbeste baina. Haide sartu da Insaustik, Garrido gozatu gabe, Insaustik biak kanpora. Bosgarrena, 5 eta 3 urdinak aurretik. Behin baino gehiagotan jo du Oskar Insaustik, ezker pareta, oraindik neurri hartu gabe dabil. Garrido berriro sakean, zai 6. Oskar Insausti. Ostera Iruñarra, zaila izango da Garridorentzat. Hala sartu du, baina ezin ezkerrez jaso, 4 eta 5. Hor oso garantzitsua da Ricardo Garrido sakea kentzea. Oskar Insausti ezpadio kentzen jai dute irabaztea. Iñaki
Hori Garma oso urrutitik etorri da. Ondo gurutzatu du. Garrido. Hora, ohiko txapan jodu pelotak. Partiduko 3. berdinketa. Erantzukizun handia izaten dute Insaustirekin jokatzen dutenek. Izan ere irabazi ezkero, Insaustik irabazten du eta galduzkero askotan atzelariak ez dio lagundu eta. Ja, hori beti gertatu da, ez? Lehenago ere, Iturrikin aritzen zena, bigarren mailako pilotari izaten zen, eta gauz berdina, ez? Partiduaren pisua eramaten du berak, eta iduri du, bera atzelariak ikutzen du igual pilota bat obi, eta galtzen bali maditu, iduri du arek galdu dula, ez? Baina eurek ere badute responsabilidade handia. Insaustik alduen pelota guztietan saiatuko da sartzen eta normalan uzten dituenak ez dira honenak izaten. Claro, eta bere atzelaria ez da jokuan sartzen, ez da berotzen, sobera, eta egon behar du zaila egon. Garmaren sakea, aurrean geratuko zaila pelota Insaustiri, Zabaletik ondo gurutzatu, Garrido eutsi nahi baina pelota kanpora joango da. 7 eta 5. Ez dira orain arteko tantoak oso luzeak izan. Insaustik eta Garmak 7, Undak eta Garridok 5. Giroa nabarmen berriro gorrien alde. Garma. Garrido. Garmak ezin, 6. urdinentzat. Unda ere gutxi sartu da orain arte Fede, jokoan. Bai, Unda da pilotari bat ez duena pilota asko bilatzen. Beti hor jartzen da puntu batian hor 5-6 latien eta ez da asko mugitzen. Netzako bere akatsa hori da, ez? Pizkoak behatzuela gehiago mugitu. Eta pilota bilatu gehiago. Garrido. Botea aurre egin dio, baina albatu du. Undak ezin izan du ezkerrez behar bezala pelota jo. 8 eta 6. Kostatzen ari zaie, jokoan sartzea pelotariei. Bai, hotzamar. Sartuko dire bai. Partidua 40 da. Txapelketako guztiak izan diren bezala. Garma 2. Ezker pareta joetak ere, atera eginda sakea, Garrido, ezen Insaustik gainditu, Unda. Aztertu egintzaio pelota, ezkerra sartu, baina ez du jasotzerik izan. Orain arteko alderik handiena gorriek, 3 tantokoa. 9 eta 6. Pelota aldatuko dute, lehen begiratu dio Garmak pelotari hausita dute zegoen da, ez tegitu zutean hautsi. Lehen gaineko txapa jodunean, segurazki ebakimatu egin zen zaio, eta apurtu egin zen da. Eta pelota biekin zer egiten dute, larru aldatu eta balio dute oraindik. Bai, normalki bai. Espada enpin nola golpe haitza handia eraman eta barreneko borobile bat eramaten dute barrenean, eta hori espada lekuz aldatu, larru aldatu eta nahiko da. Lehen garestia ziren pelota hauek, orain ere alaxe izango dira, ez? Bai, segurazki hala izango dire, bai. Materiala betire, prezioa beti garestitzen garen da. Pelota aldatu. Eta berriro sakatzeko prest, Iñaki Garma, 9 eta 6. Unda, ondo sartu da Aidez, eta Insaustik ezin. 7 eta 9.
txapelduna da Oskar Insausti. Eta binakako txapelketan berriz. Azkenekoa irabazi zutenak Daniel eta Juan Pablo. Garridoren sakea. Insausti, ondo sartu da ezkerrez, Insausti. Garrido. Ezin Insausti pasa, Konmeriek orain herri eserrak, oso pelotaka da ona, jo baitu Insausti katzera. Hortxe da Nafarra. Garrido, bikain. Insausti. Eskatu egin dio Garrido, ondo. Ies egin dio pelotak zabalera Oskar Insaustiri. 8 eta 9. Huts batek erabaki du tanto hau ere. Pelota zailak eraman ditu hor, Garridok. Bai. Bizkanaka joango dire sartzen, jokoan. Pilotare joango da berotzen, pilotariak ere bai, eta bizkanaka joango dire sartzen jokoan. Hor Insausti gertatu zaio, pues, pilota bizkat ezkerrera sartu zaiola, eta gero, pues, golpea ez du bere momentu honean erabaki. Garrido. Pasa. Beste aukera bat izango du Arnedoko atzelariak. Insausti Garmari, pelota gozoa du. Garrido. Insausti Aidez. Unda, bila joan da Insausti. Eta pelota rebotera. Ez dio Garrido joaten utzi. Baina oso zaila zen. Pelota frontisean sartzea. 10 eta 8, orain bai gozatu du. Garden momentuan pelota eman da. Bai, oso abiadura handia eman dio, eta ez dio Ricardo Garridori astirik eman ere pala ondo jartzen. 10 eta 8. Garma. Aide sartu da Unda, Insausti gatzera. Goiti bera datorkio Garridori, ondo sartu dukala. Utzi Insaustik Garmari. Garridok entregatu ingo dio Insaustiri. Ninde egiteko ordea urruti zegoen frontisetik. Hortxe da Insausti. Hau errezagoa izan dezake. Reboten ipini nahi izan du pelota ez da asmatu, baina ez da Garridok ere. Hor Insaustik ez dio ondo jo pilotari, eta hor pilota nahiko koropilatua joan zaio. Buruz gain pasan nahi zuen, da rebotaren bila. Gaizki emana joki zen. Hori baina pelota zailagoak eraman ditu gaur Garridok. Berare matera junda, eta hortan, pues, zailagoa da asmatzia bere momentu. 11 eta 8. Garma. Luze. Berriz sakatu beharko du Insaustiren atzelariak. Falta. Iruditu zaio, sakea atera duenetik, etzela iritsiko, eta araxe gertatu da. Hor bigarren pasa ez daiteatik joan da oso pidadukin ematera, baina ez da llegatu. Bederatzi eta 11. Garridoren sakea, utzi Insaustik Garmari. Undak ezin. Postura polita du ezkerrarekin, baina orain arte ez da asmatzen ari.
eske postura gaiz polita ditu, ezker ez da eskuinaz ere bai, eta ematen dio, eskumoturrakin ematen dio abiadura, baina niretzako akatsarik handina du hori, ez dela mugitzen, ez du bideatzen pilota. Eta orduan harrapatzen dio beti lekuz kanpo. Denbora badu, oraindik ikasteko, 23 urte ditu. Etorkizun honeko pelotaria izan daiteke. Insausti, atzeko zuloan sartu nahi pelotak, Garridok, ezin. Lautanto aurretik jarri dira Insausti eta Garrido, 13 eta 9. Garmaren sakea. Unda Insausti, Unda Guts. Ez du gaur, ez du bere jokoa egiten gaur. Egite hotz dagoen, ozer, baina oraindik ez diot ikusi pilotakada bat zuzena ematea. Lehen ere esan dugu, lehen da biziko itzulian lau protagonista hauek txapelketako partidua jokatu zutenean, Insaustik eta Garmak 40 eta 31 irabazi zietela Unda eta Garridori. Oraingoa huts eginda lortu du Undak. Pelota aldatzea erabaki dute urdinek. Saskira jo du Ricardo Garridok. Eta ez dakit zer motatako pelota ateratzeko asmoa izango duen. Bueno, ez dakit. Nahi duriko ari diren pilotarekin ere nahiko pilota polita da beretzeko ere. Bakarrikan igual nahiko dute probatzia pixkoat aldatzia. Ea pilota egua pixkoatik gehiago egiten duten eta Insaustien ikara. 10 eta 14. Pelota aldatu eta badua sake ateratzera Garrido. Arazpadare indartsu eman dio, pasa. Zaila izango da atzelarientzat. Insausti gainditu egin behar dute, baina 7. marraren arrasta hortxe dago. Eta toki gutxi dago hor, pelota zulo hortan sartzeko. Asko ensaiatuz eta asko aldiz emanez, hartzen zaio, lekua. Emanez, azten zaio. 15 eta 10. Zabalera joan da Undaren pelota. Kontrakantxara 15. pilatu dute Insaustik eta Garmak. Jokoan sartu ezin da dabil. Unda lehena. Garmaren sakea, hortxe da Unda. Utzi Insaustik. Garma. Garrido. Insausti. Garrido. Oskar Insausti. Adibidez denak orain arte. Hortxe da Nafarrak, oraingoan gehiago sartu du pelota. Aire sartzeko eskatu Garrido Undari, alaxe egin du, ondo Insausti. Baila zen hori Garridorentzat. Hasieratik nahikoa errez ari dira dominatzen Insausti eta Garma. Gauza ikusgarririk egin gabe, baina betire aurretik eta gero eta zulo handiagoa lortuz gainera. Hor Unda espada pixka bat gehiago sartzen jokuan eta jokuan sartu denak ere ez ditu ondo jotzen ari eta orduan Insaustien dako oso pelota errazak joaki dira. Eta orduan behetzako erraz da tanto egitea. Hortxe du Undak. Minik egin gabe, Insaustik hartu dio aurra hor. Ezin Garrido, 17 eta 10. Ezinean ari da Garrido Insaustiren kontra. Undak ez dio askorik laguntzen.
Eta gauzak aldatzen ez diren bitartean gorriek segiko dute egintzen. Hor bilek saiatu behar dute Inchaustirik entzia pelota. Pelota hor aukazuluan jartzen bali diote, pues Inchaustik botire abiadura handia emango dio eta... Hortxe du Inchaustik aukera berriz dominatzen hasteko, pika ingurutzatu du. Santo. Pelota ahoko zuluan Inchaustiri utzi ezkero akabo. Bai, hor garbi dago, berak ez du utxik egingo. Aurrenekoan ez da bigarrenean eta bestela hirugarrenean. Bai. Eta beti pilota gurutzatua, zaila jarria, eta, bueno... Pues hori da, bera, honen azatea hori du, ez? Garrido gehiegi zabaldu du pelota, 9-10. Gainera bilek ari dire ondo, Garmare ondo sakatzen eta ondo kentzen pilota undari eta orduan ez dago ezer egiterik, ez badire gauzak asko aldatzen ez dago ezer egiterik. Lehen da biziko tantoa du Sakez, Iñaki Garmak falta bat ere egin du. 19-10. Hortxe da Bizkaitarra. Dundak entregatu berriro Inchaustiri. Atera, errukirik gabe, reboteren bila, hor pelota ez da aterako. 20-10. Zerbait aldatu arazi beharko dute Dundak eta Garridok. Oso erraz ari baitira gorriak. Ba, oso erraz. Garmaren sakea, ondo kendu dio Undari. Garrido. Ea orain Undak zer egiten duen. Oiztik bera atzeratu, Garma. Garrido. Inchaustik utz. 11. Erdinentzat, Inchaustiren utxak ekarri du. Bila joan da Iruñarra, baina ez du asmatu. Undak eta Garrido 11, Inchausti eta Garmak 20. Erdiak egin dituzte gorriek, beste erdiak falta. Ricardo Garrido sakean, Inchausti. Garrido berriro. Eskerrez Inchausti, eskatu Garridok, hortziraino joan da Inchausti Garmari laguntzera, oraintxe utzi dio Bizkaitarrari eta ezin. Mot xamar geratu zaio hor pelota. Baina lehen esan duguna, ez? Pilota bat alietu zaio, eta hola ez da posible. Hotz egongo da, esperuan jazin alietzen zaion, eta orduan urare ondo jotzea oso zaila da. Ez du oso ondo paratu. 12-20. Segunda berrogei pilotaka da. Inchaustik eta Garridok biak berdin. Berrogeita bina pelotaka da jo dituzte. Erdiutze ginez orain, kantoa Inchaustik. Ez da partido luzea, ez dakigu jokoan urdinek gora egiten baldin badute zer gertaliteken. Baina orain arte bintzat oso laburdoa partidua. Pelotaka da gutxi jotzen ari direlako. Hogeita bat eta 12. Unda, pelota gehiegi. Hogeita bi eta 12. Aizki ari da Armintzakoa. Egun txarra du gaur. Ez du asmatzen. Eta horrelakoetan hauka zoluan zuen hor pilota ez dakitzen euskal sartu zaio, baina
gaizki hasi eta gero eta okerrago jokatzen hasten zarenean bede oso zaila izaten da horri buelta eman alizatea, gero eta konfiantza gutxiago, gero eta presio gehiago. Ba, oso zaila da. Hor gatatzen da igual pilotari bat igual hotz samarre delikan eta igual gaizki hasi eta gero jokuan sartu, baina ez dakit, ja bazun ja tenoria noski jola bizkat berozteko eta azteko eta ez da zuzentzen ari. Falta egin du Garma bigarrenak Xakez, bigarrena du. Bai, argia da. Horren kontra egin dute protesta pelotazaleek, baina dudarik etzen. Marraren aurretik egin du potea. Pelotak 13 eta 22. Garrido, Insausti aidez. Unda. Azkarrez Insausti. Garrido, onda eman dio. Baina ezin Insausti pasa. Unda, orain bai. Pelota zaila, eraman du Garmak. Bigarren aukera Undarentzat, oraingoaren palatu du. Oso ondo Garma. Baita Garrido ere. Hirugarrenean oso ondo. Besobi Urriz, bieskoekin pala hartuta. Kanto bikaina jokatzen ari da Garma. Unda. Insausti. Ara purruta dauka. Tanta orain bai. Unda lortu. Eta Insausti. Ba, Insaustiri pala purtu zaio. Horrengatik utzi dio, bai, hiru pilotaka da oso derrak eman ditu Garmak. Eta biharrik, ora animatzen den pixka bat Unda. Horretzen eman ditu pilotaka da derrak. Hala, erditik hautsi zaio Oskar Insaustiri. Eta beste baten bila joan da aldagletara. Hauxe izan da. Garmak egin duen tantorik dotoroena, lau pelotaka da eta bestearen atzetik, zein baina zein bikainago jokatu ditu. Hortxe duzu, pala txikitu duen unea. Oso ondo ikusten da, txena da. Hortik aurrera bakarrik jokatu behar izan du Iñaki Garmak. Azkar atera da pala berria hartuta Oskar Insausti. Normalean palak prest izaten dira hor aldageletan ja zinta eta jarrita. Bai, ja, bigarren pala prest izaten dute. Karkan pues igual inbarko du errezina eta idortu pizka, baina prest izaten dute bai. Zenbat iraun dezake pala batak zenbat partidu edo... Bueno, ez dago esaterikan zeratikan materiala den asuntua da eta igual... Gehienez, zenbat partidu? Onak ateratzen direnak? Onak ateratzen direnak, pues igual hilabate bat. Igual 10 partidu, 15. Eta holakoetan pena emango du gainera? Ba, claro. Igual pala berria hartutzen duzunean eta igual apurtzen bada behilakoan, pues ez du hainbeste pena ematen bino. Egola ona harrapatu ezte pala horrekin bai. Bai, orduan bai. 15 eta 22, Xakez egin du Garrido azkeneko hau. Kuadro baten aldea dute urdinek Xakean. Hortxe da Garrido. Bila Insausti, Aidez, Unda, Garma, Zabaletik Undak, hobeto xego Aidez, azkeneko tantoetan Unda lehena, Garrido, Insausti, hortik agintzen hasiko da Naparra. Tanto bat aski izan du, 23garrena bere ganatzeko. Tantoetan bede Undak enpalatu ditu batzuk. Bai, baina ikusten ari naiz, pues Iñaki Garma oso ondo ari dela eta Garrido ez dago pokoan sartzen soberare, Unda bai, Unda biskatu beto ari da. Baina Iñaki Garmak pues oso ondo erresponditzen ari da. Hortxe da, Xake justu sartu da, ondo eraman du Garrido, Insausti. Garrido.
Insausti beti gora, hau oso zaila izango da. 24. Mila berreun diote artekariek. Dirua itxu gorrien alde zegoen jokatzen hasi aurretik, pentsa 24 eta 25 favoritoak aurretik direla. Garma, ondo gurutzatu du pelota Undari kenduz, Garrido. Insausti. Garrido. Garma. Ez da aldatuko pelota, 16 garrena. 16 eta 24. Oraindik lanean segi beharko dute Fede urdinek. Bai, oraindik partidu asko geratzen da, eta Unda sartzen bada jokoan, hemen oraindik ez dago ezer esaterikan, Egan nik uste dut Insaustik erraztasun handia duela tantu egiteko, eta Undari gozatzen zaio asko, Igual eman behar ditu 3 bilotakadak, eta tanto egiteko, eta Insaustik lehenbizikoan 2. Asmatzen du egitea tantua, Berriro saskira jo dute urdinek. Ricardo Garrido pelota aldatu nahian. Aproba egiteko eman dio Garmari. Eta pelota berria aterako dute urdinek. Gehiago eskatu dio bere lagunari Garridok. 16 eta 24. Azti-aztitik eman. Haidez Insaustik. Ondak ahal izan duen moduan eman. Eta tanto 17 eta 24. Eta azkarrean sortu dutela. Eta ondo atera zaila. Zazpi tanto aurretik oraindik gorriak. Garridoren sakea, utzi Insaustik. Garmak Besobi Urriz. Atzera Undak. Insausti, Unda. Hortxe hasiko da Insausti dominatzen. Beste bat. Undak ondo Eusidio ezkerrez. Garma. Garrido. Garma. Unda. Ezin Insausti pasa. Hora. Lehen izan duzuna, Fede, pelotakada desente jodear izan ditu Undak, baina ezin argi dominatu eta ezin tantoa bukatu. Bai, hori gertatzen ari zaio, eta guain jokoan sartzen ari da gehiago, hobeto oso ari da, baina ez du asmatzen Insaustirik kentzea, eta guain pilota gara hundia ematera junda, eta gora. Insaustik eta Garmak 25, Undak eta Garridok 17. Iñaki Garma partidu ona egiten ari dira. Ez da erraza izaten, Insaustirekin askotan jokatzea. Pelota gehien zunetara bera sartzen da. Eta ritmoan sartzea ez da erraza izaten atzelarien zat, baina gaur oso ondo betetzen ari da, bera egituzuna Iñaki Garma. Hortxe, buru belarri peloteoan aurrelariak, baina sartu da Garma, Unda, Garma. Unda, Insausti biak jona izan ditu, eta ona dauka hor nire egiteko Undak ezin. Azera, horrengoan gainditu du Insausti, Garma pelota bikain jaso du. Ezkerrez orain, berriro ondo erantzun Garmak eta Undak bera gutsegin. Oso ondo ari da Garma, Bai, oso ondo pilotari eusten, osea que hor ikusi da ja Unda desesperatu zegoela, hainbeste pilota zailak jarri ditu eta denak eramat diote.
Eta ja hor desesperatu sartu da eta ja utz egin du. 26 eta 17. 9 tanto aurretik gorriak. 5 tanto egin ditu Unda lehenak, galdu berriz 7. Atxeden alditxo bat hartu du Oskar Insaustik, atzera etorrita, baina badoa bere tokira. 14 tanto falta zaizkie partidua bukatzeko gorriei. Urdinek oraindik ez dituzte erdiak egin. Garma. Unda idez. Oso ondo orain ere. Aurrelaria gainditu. Garridok entregatu Insaustiri. Zer egiten duen Nafarrak. Bien artean jarri. Eta rebotetik zaila zen pelotari jasotzea. 27 eta 17. Insaustik ere gainera erakutsi du konfiantza duela bere atzelariarekin. Berak joteko moduko pelota utzi egin dio eta baita gozatu ere Garmak. Bai. Oso ondo gozatu du eta hor ikusi da bere lasaitasuna, ez? Oso ondo eman dio eta golutzatua. Eta Ricardo Garrido entzat oso zaila eramateko. Pasa. Saket bat. Tanto bihurtu du Iñaki Garmak eta bi falta egin ditu. Baina asko asmatzen ari da aurrelaririk kentzea, osea, aireak kentzea. Hortxe da, adibidea. Insausti. Garrido. Eta egin aurretik sartu nahi zuen pala Oskar Insausti, bestela sarean gora joango zen pelota. Baina ez da iritsi. Hemezortzi eta 27, pelota bihurria jarri da ezker hormaik kutzearekin batera. Berak uste baina gehiago atera zaio, eskubira. Bederatzi tanto atzetik, Unda eta Garrido. Insausti eta pelota ona. Ezin Garrido, eskuan utzi dio Sake eta gero komedia. Ez dabil fin Garrido ere gaur. Unda sartu da pizka bat gehiago jokoan, baina bera ez da asmatzen ari. Undako tantuotan ez da asmatzen ari. 28 eta 18. Garmaren sakea, Unda, ondo sartu da orain. Garma. Garrido. Insausti. Unda. Ez, Zapazpira. Epa. Ia min hartu zuen. Asarre Unda. Nahi bezala ez tolako partidua beroientzat. Garnaren bila Garrido sakearekin. Garma. Unda. Insausti. Oso zaila izango da Garridoren zat. Ez da iritsiko. Hogeita bederatzi garrena. Zaneetzako pilota berdinekin ari bazuten. Zeratik, ikusten da pilota horrekin Undak ez diola Insaustiri ez dio kentzen. Eta Insausti ez badio kentzen, oso zaila da buelta ematea partiduneri. Pilota berdinekin arizkero, segurazki kenduko zion gehiago. Insaustik eta Garmak 29, Undak eta Garrido 19. Ondo orain Unda. Baina oso ondo Garma bera ere. Atzera Bizkaitarrak. Garrido zabalean utzi dio Insausti, ondo gurutzatu du Nafarrak. Garrido jaso, baina kanpora.
Sekulako partidu egiten ari da Garma, iaia pelotarik utsegin gabe eta eman behar denean, emanez. Bai. Lau pilotaren atikan, pues, partidu hori kompletuena berak egiten ari da. Insausti badakigu, ze partidu imar duen, baina Garmaren partidu oso borobila da. Hortze da Berriro sakean, hartu da bengoan. Garrido, Insausti, Unda, Insausti, Garrido kora. Ez da bere eguna. Ez da asmatzen ari bat. Amabi tanturen aldea orain markagailuan oso zaila dirudi. Partiduak beste norabide bat hartzea. Insaustik eta Garmak irabazizkero sailkapen buruan amaituko lukete ligaxka. Eta final aurrekoetan Laudernaren kontra jokatu beharko lukete. Azkarroa tantoak 32 eta 19. Etxiten hasiak izango dira Unda eta Garrido. Eta ikusten dute ez dutela asmatzen Insaustirik entzea, eta Insaustirik entzen diotena berriz, Iñaki Garmak oso ondo jotzen ari da, eta orduan ez dute ikusten zulorikan. Unda, hasiera baina asko zere gehiago ari da sartzen Unda bera. Baina mantua egitea kosta egiten zaila egiten gehi. Hortzera Unda. Insausti. Garrido. Sartu du barruan, Garma. Unda. Insausti. Ez. 33 garrana. Horrek desesperatzen du. Ez dute ikusten zulorikan. Hor, eure pentsatuko dute, Insaustirik enduta tanto egina dagoela, baina ikusten dute ez dutela egiten. Eta horrela oso zarea da. Okerrik ezean, 7. puntua lortuko dute Euskal Herriko aurtengo txapelketan Insaustik eta Garmak. Eta ala final aurrekoetan Turkia eta Rekalderen kontra jokatuko dute. Unda eta Garrido berriz 3. geldituko dira. Txapeldunen kontra egokituko zaie jokatzea. Gora. 20 garrana. 20 eta 33. Artekariak hemen aspaldi isilik. Inork ez baitu uste Urdinak partidu irabazteko modurik izan dezaketenik. Garridok sakea gurutzatu. Garma. Unda gaurrean. Insausti, Unda. Ondo gurutzatu du. Garma. Garrido. Goitik bera Insaustik. Garrido. Papera Oskar Insaustik. 21 eta 33. Markagailua itxuratzen gutxienez, saiatu beharko dute. Eta tanto batzuk egiten dituztela ikusizkero, ba aurrera joaten saiatu. Garridoren sakea. Pelotarekin ez tegitzar egin duten sake hartu denean, bede? Zeinek Garrido? Bai. Lehenoko beure pilota. Pixka bat berotzen ari da. Baina ere besten pilotaren berbeintasuna handia dauka.
Pasa bikoitza eta tantoak horrientzat. Ba, Hori ere gertatu egin behar. ba, Garrido gaur ez da bere maila ematen ari. Hortxe ikusten ari zarete. Arrastoren gainean egin duela potea pelotak. Oskar Insauzki, 35-garrena lortu nahian. Garrido ezkerrez ondo jaso du. Garmak, errebotera. Eta ezinezkoa hortik eramatea. 35 eta 21. Ze gauza gertatzen diren, Garmak iduri du gaur Garrido, baina gehiago dela. Bai. Bost baino ez zaizkie falta gorriei 40-garrenera iristeko. Garmanen sakea, undak atzera. 22 eta 35. Garrido. Insauztik atzera. Garrido. Ondo gurutzatu Nafarrak. Lehengo tokian utzi Insaustiri. Oiti bera. Ondak bikain ezkerrez. Insausti berriro bien tartean jarri nahi. Garrido. Insausti. Garrido ez. Hogeita masei eta hogeita bi. Pelotakada dezente jo behar izan ditu Insaustik tantoa bukatzeko. Baina lortu du nahi zuena azkenean. Alditxo bat egin, Oskar Insaustik erretxina ipini dio alari, behar bezala itxatzeko. Eta berriro partiduari ikiteko prest, 4 pelotariak. Garma. Pasa. Bukatu eta gero, neurketa bakarra faltako da. Aurtengo ligaxka bukatzeko. Baina gauzak oraingo zerabekita. Hemendik aurrera zer gertatuko den, auskalo. Zena aurrekotatik aurrera. Onda. Insausti. Gora. Hogeita mazazpi. Ni esan eta esan ari naiz Fede Urkia eta Rekalde klasifikatuta daudela. Oraindik partidu bat jokatu behar dute Iriondo eta Beldarrain kontra, baina okerrezpanago oso tanto gutxi eginda ja sailkatuta egongo dira. Beraz, sorpresa ikaragarririk ez badago, Insaustik eta Garmak Urkia eta Rekaldaren kontra jokatu beharko dute. Eta Unda eta Garridoren etxaiak Daniel eta Juan Pablo izango dira. Gaurko partidu ikusita, hor bai favorituak Daniel eta Juan Pablo izango direla. Gaur baino gehiago jokatu beharko dute Undak eta Garrido. Bai, noski bai. Gainera Daniel eta Juan Pablo oso ondo konpontzen dira bilek, eta, bueno, ikeri tanto egitea oso zaila da. Baina, gero gertatzen dire oso favorituk izan, eta egun txarra bat igual gertatzen alda. Eta Unda eta Garrido direna ondo atera, ez? Baina normalki favorito garbiak dire Daniel eta Juan Pablo. Besto, final aurrekoan berriz, Insausti eta Garmak gaur bezala jokatu ezkero.
egin dezakete aurrera. Baina partidua jokoa oso diferente izango da, zeratik Rekaldek bere sakearekin eta mina handia egiten du, Urkiare da pilota asko bilatzen duena eta oso diferente izango da. Gaurko partidua bizkatola motel samarra ikusten du, dute. Gaurko erreztasunak, seguru ez dituzela izango Urki eta Rekalderen kontra. Azken tanta egin aian Insausti eta Garma, hartu da pelota hori, txapara Undarena bukatu da. Insaustik eta Garma bigarrenak 40, Undak eta Garridok 22. Partidu motela, partidu eskasa, hasieratik hautsi dute Insaustik eta Garmak, batetik beraiek ondo jokatu dutelako, baina bestetik erraztasun ikaragarriak eman dizkietelako bai Undak eta Garridok. Batek hasieran utxi xamar jokatu, gehiago hautsi dio Garrido, baina gero azkenean Arriusarra ere kutsatu, eta naiz eta Undak pixka bat lagundu dion, ez dute gaur bikote hona egin, bede. Ez, eta bainera Unda pixka bat jokuan sartu denean, hor ikusi da Iñaki Garmak oso ondo responditu dula, eta gaur eguna oso ona izan duela berak, eta ikusi dute hor ez dutela zulorik asmatzen, eta gero Insaustik beti bezala aukera duelikan tantua egiten du lasai, oso ondo egiten du. Hortxe dituzue aurrelarien datuak, Insaustik 18 tanto egin ditu, galdu 8, eta Undak egin 6 eta galdu 9. Atzelarien datuak hortxe dituzue, sakez 4 egin ditu Garmak, 3 Garridok, faltak 2 eta 1, atzean tanto bat Errioxarrak, galdu bakarra Bizkaitarrak eta 4 Errioxarrak, eta behartuta 1 eta 4. Guztira 4 egin ditu Garmak, galdu beste inbeste, eta Garridok 4 eta 9. Oso partidu ona egin du Iñaki Garmak, 40 eta 22, oso erraz nagusitu dira Insausti eta Garma, baina hemendik aurrera gaurkoak ez du balioko, eta ikusiko dugu zer egiteko gai diren, bai gaur irabazi dutenak, bai galdu dutenak, eta baita silkatuko diren beste bibikoteak ere. Hemendik aurrerakoak balioko du pedez, orain arte egindakoak. Bai, hori garbi da, baina partidu batera jokatu, ez dakit igual, 2 partidura dire semifinalek hori ikusi beharra izango da. Eta garbi da, hor semifinaletan ikusiko dela, Bi egun jarri dituzte final erdietarako. Martxoaren 29 eta 31, eta finala apirilaren 7 izango da. Bueno, hor ikusiko dena da, joko ona izango dela, segurazki. Daniel eta Juan Pablo leheneko txapeldunak dire, eta ikusi beharko da hori kontra ja nor kentzen dion titulua, Ederki, horretxen zai gelituko gara, eskarrik asko, Fede Arribillaga komentarioetan lagundu izanagatik, eta izango dugu, hemendik aurrera ere, elkarren berri. Eskarrik asko eta ondo izan. Eskarrik asko zuen. Eta baita zoi ere, ikusen zule, Bilboko Deportibon, Insaustik eta Garmak 40 eta 22 irabazi diete, Unda eta Garridori. Bilboko Deportiboetik besterik.